Kaixo, ze uste zenuten, erratu zinetela ezta? Txontxongilo programa bat ikusi nahi, etara, sukaldatze programa batetan zeundetela. Ez, hori dirudi ezta? Gertatzen dena da gaur bi gauza uztartu ditugula. Plazan genbiltzan goizean, etxeko erosketak egiten, eta halako barazki eta fruita ederrak ikusi ditugu. Torduntxe, hauxe otu zaigu. Erosi, hona ekarri, eta danon artean, barazki eta fruitekin txontxongiloak egitea. Ideia bikaina, eta ikusiko duzue, zeinen divertigarria. Izan ere, begiak ondo irikitzen badituzue, ikusiko duzue zeinen kolore eta forma ederra dituzten barazkiek eta fruitek. Adibidez ikusi, laranja koloreak, berdeak, horiak, gorriak, kolore guztiak. Eta forma liluragarriak. Izan ere, naturak izugarrizko aberastasunak eskaintzen dizkigu, ezta? Bueno, bide batez badakizue zer, fruitekin da barazkiekin, gure osasuna asko zaindu dezakegu. Baietz, June? Bai, alaxe da. Alaxe da. Ni ikusi, izugarrizko katarroarekin etorri naiz gaur. Zerroberik, alako laranja zuko ederrak hartu ezkeo. Barazkiekin eta fruitekin asko zer osasuntsuago bizi gaitezkelako. Ziur zuek hori badakizuela honezkeo, ezta? Bueno, gauzatxo importante hori gogoratu eta hasiko gara gaurko txontxongiloak eraikitzen. Horretarako, nondik hasi ikusi, nik hemen dazkat piperrak, patatak, kalabazak, alkatxofak, platanoak, letxugak. Ba hemen daude baita ere marrubiak, sagarrak, naranjak eta mandarinak, azenarioak, tomateak, txikiak baita ere, baita kibia ere. Ikusi, kolore pila dauzkagu eta formak ere lehen esan bezala. Bueno, gure txontxongiloak egiteko, gaurkoan hauxe egin behar dugu. Batetik, barazki txikienak edo fruita txikienak zatxi txikiagotan moztuko ditugu. Ikusi, hemen ikusten duzuen bezala. Hemen, aurretik, plazatik etorrita berehala mozten aritu gara. Eta tomateak bitan zatitu ditugu, edo alako sagar txikien zati txikiagoak atera ditugu. Baita ere esaterako porrua moztu dugu, azenarioa, piperra, baita ere, zati ezberdinak, forma ezberdinak lortuz. Forma ezberdinak lortuz. Gero ikusiko duzu zertarako. Bestalde, haundiagoak ziren barazkiak edo bere horretan utzi ditugu. Bueno, pina adibidez, pina fruta badana, bitan zatitu dugu. Baina ikusi, hemen beste zenbait barazki bere horretan utzi ditugu. Eta gero ikusi, hemen letxugak. Kolore ezberdinetako, berdeak, moreskagoak, bueno, etxean duzuen edo zer izan daiteke. Hori da. Badakizue zertarako, baina salduko dizuegu. Hemen txiki forma txiki guzti hauek egingo dituzte aurpegiko elementuak, adibidez. Begiak, sudurra, ahoa, auskalo belarriak, masailak, nahi duzuen egin dezakezue haiekin. Horregatik, segunda nola mozten ditugun forma ezberdinak hartuko ditu, berazkiak. Bestetik, hemen, ikuste dituzuen pina, zatia, edo, barazki hauek osorik utzi ditugunak, egotena da, egitura osoa, hau da, aurpegi osoaren forma. Horregatik, aurpegiak forma eta tamainu ezberdinak eta kolore ezberdinak har ditzake. Adibidez, pina begira, zatitu dugu bitan eta ikusi. Hemen goikaldeko, txustarra utzi diogu. Bakizu zergatik ikusi. Izango ote da. Alako hile orrazkera. Berezi eta modernoa. Hori da, diezaiogok egulako gaurko txontxongiloari. Eta gero ikusi, hemen letxuga. Letxuga dauzke alako, forma eta koloreak. Ze izan daiteke? Baita ere erabili dezakegu hile egiteko, ezta? Hile egiteko adibidez, guri ala otu zaigu. Beraz, dauzkazuen barazki eta fruituekin, halako errekontu txiki batekin, eta ikusi zer datorkizuen ondo moztea, zer osorik ustea, gaurko aurpegikera guztiak egiteko. Ados,
Begira, hauek erretiratu eta guzuekin bi egingo ditugu. Ea ba, goazen, leku pixka bat egingo dugu, maiaren gaikaldean. Horixe da. Bueno, eta zeinekin hasiko gea? Ni pina hartuko dut. Bai. Zuyune? Pina, batea elkarrekin egingo dugu? Bale, venga, guazten batera egitea. Ea ba, zerrotzen zaigun. Ikusi, hause gure pina. Esan nahi bezala erabiliko dugu pinaren forma arpegikera, egiteko eta utziko diogu txustarrau alako orrazkera modernoa izan dadin. Hori da. Bueno, ea ba, ikus dezagun, zer daukagun hemen mailean lehen esplikatu duen bezala Karmelek moztuta. Adibidez, hartuko dugu kibi hau. Hau izan jarriko daiteke, diogu. begira gainea, kibiaren, bai, pepite, galako, hor txikiak dirudite. Eta hau, nola elkartu behar dugu pina kibizatiarekin? Ahaztu egin zaigulen esatean oso garrantzitsua, ikusi, hemen aurrian jarri ditugu. Txotxak erabiliko ditugu. Txiki-txikiak tinkatuz elementuak eusteko. Ta hundiak, nere katarroa, txontxongiloaren pixua haundiegia ezpada, tinkatu eta heldu alizateko marote gisa. Bai? Aurreko egunean bezala orduan? Hori da, ia. Ea ba, ikus dezagun, jarriko diogu orduan. Txotxa, ez daukagu txotxo osoa erabili beharrik. Egin dezakeguna da, txotxa erditik puskatu, bai, horrela. Eta jarriko diogu lehenengo pinan sartuko dugu, adibidez hemen, barruraino hor, eta beste aldean berdina egingo dugu, bai, ez dakit ikusten duzuen hor ondo, eta gero, ba, ahoa sartuko diogu, bai, txintxetekin bezala. Orain, begira, ahoa, eusten da. Ikusi duzu ez ideia ona? Eskerrak, barazki eta frutoa guzti haue, nire katarroa hobetuko dutenaren esperantzetan, hau? Sudurra. Ea ba, sudurra zerkein egin dezakegu. Niri badakizu zer gustatzen zaidan, June? Zer? Halako piper forma hori. Bagian, luze gorri bat. interesgarria izan daiteke, nola geldituko da, nik usten dut Ia, froga polita dezagun. geratu daitekela. Ea ba, hortxe horrela, jarriko diogu. Ea, Edo berago, beste aldera. Horrela edo horrela. Ba, nahi dugu, gustukoen. berdin du, nahi dana. Horrela xe? Horrelaxe, oso ondo. Orain, Bueno. nik tinkatuko dut, bai? Txotxekin, Txotxekin. hori da. Junek egin Ez duen eroritzeko. bezala, bai? Txotxa bat goian, Eta bestea bestea bekaldean. behin, bai? Hori da. Hola, egin dugun bezala. Oso ondo. Begiak. Ea? Begiak. Begiak egiteko zerbait borobila jarriko dugu edo nolakoak. Bueno, ze aukera Elkartu daukagu. daitezke bi zati. Elkarrekin, bai, noski, bata bestearen gainen jarri ditzakegu. Hori da. Berdura edo fruta ezberdinak. Adibidez, probatuko dugu kalabazinarekin? Oso ondo. A ber, begi egiteko, Wow. azte begi handiak izango dituen. Hor gainet kaldean, berago, Oso ondo, hortxe. kabitzen den tokian, ba, pixka bat probatzen joango gara, ez bazaigu gustatzen aldatu dezakegu. Oso ondo, begira. Bai. June, niri hau xotu zait. Ea ba? Doblea jartzea. Wow! Oso polita, ez Ze da? polita! Venga. Beste begi ere berdin egingo diogu, ez da? Oso ondo. Ea ba, Txotxa jarriko jarriko dugu baita ere diogu. hemen. Txotxa txiki batekin. Aizu gosea sartzen ari zaila dagoeneko, Bai, Halako usain Haze goxoa. usain goxoa dagoen hemen. Fruta eta barazkiena. Eta begia baita ere jarriko diogu. Hemen txerra. Wow! Ikusi. Honezki hau gure pertsonaia. Norri izango ote da hau? Bai, gero badakizue, txontxongilo bihurtzeko, honi ere ahotsa izateko era bat, mugimendua, bueno, hori guztia, landu beharko genuke berarekin. Baina, printzipioz osatu diogu arpegia, bai? Hola heldu dezakegu, ez da garrantzitsuena nola helduko dugun pentsatzea. Txontxongilo bat zuzenean hel daiteke, zuzeneko manipulazioaren bidez. Importanteena da, lehen, eta orain gozia, badakizuen guzti hori. Mai txontxongilo ere izan daiteke. Noski, Hau, ere bai, ikusi. Gainean ibili daiteke. Mai gainean ibili daiteke. Aizu ingo dugu mablote bat orain. Bale. Pisu gutxiago daukan elementuekin izan behar da. Izan ere, pinak pisu handia du, eta holako makil batek ez duke eutxiko. Piper batekin. Hori da, begira hemen daukagu Adibidez. pipertxo hau. Piper berdea, erabiliko dugu horretarako. Hemen. Bai,
forma hau hartuko dugu, bueno, manotea azkeneko momentuan jarriko diogu. Hori da. Iruditzen zaizu? Bai. Orduan, hasiko gara, zerkin, ahoarekin, begiekin, zenario zatiak hartuko ditugu, eta Adibidez. nun kokatu dezakegun ikusiko dugu. Proba egingo dugu. Ea gustatzen zaigun, edo ez. Adibidez hor, izan daiteke begia. Bai. Horrela, ze begia dituen. Bai, oso ederrak. Ea ba, Tinkatuko tinkatuko dugu. Eta zuk aukera zazu, adibidez. Ahoa edo izango dena? Hau bat, begira. A ber. Ba, mandarina ere daukagu hemen, Mandarinak ere oso goxoak dira. Gustatzen zaizkizu zuei mandarinak? Oi, niri pilo bat. Niri ere. Bueno, ba, probatuko dugu mandarinarekin. Ea, letuta, zalakenduta. Eta hementxe, barrezka dagoela, ematen du. Bai, a ber, nola gelditzen dan? Bat. Eta bigarrena. Baina zerbait falta zaio baita ere, ez? Sudurra jarriko diogu? Adibidez, aldezaigu. Zer gehiago daukagu hemen moztuta? Rubi bat. Kusi. Baita ere. Ni sudurra gustatu zait. Bai, oso polita Handia, hola jarri ezaiokegu, begien gainetik. Baita ere, haizu bakoitzak aurpegi guztiak ezberdinak aterako dira, eta hori da garrantzitsuena, bakoitzak berak nahi duena egitea, eta ea ze pertsonaia ateratzen diren, ikustea. Hemen, agertzen ari da, gure pertsonaia hile batzu beharko lituzke, ez da? Badakit, hile egiteko erabiliko aldugu letxugaren bat, kolore ezberdinekoa edo. Humorea, lehen ikusi duguna izan daiteke. Hori da, ikus dezagun, ea nola gelditzen den. Ikusi. Ze iruditzen zaizue? Barregarria galditzen da, Bai, oso ederra. Probatuko dugu, a ber. Aizeak ikusi, mogituko dizkio alde batetik bestera, bere letxugaileak. A ber, sartzen dugun. Ikusi, hortxe, Guau. gure, txontxongiloaren hileak, bai? Eta orain bai, bazpada beste bat. Jarriko diogu hilea hobetinkatzeko. Eta ez erortzeko, bestela. Baina orain, ikusi, zuzenean heldu beharrean, eta honek pixu gutxiago daukanez, marote bat egin dezakegu, bai? Bueno, ze iruditzen zaizue, gu hemen jolasea jarraitzen dugun bitartean, zuek materiala apuntatzen baduzue. Gero bueltan ikusiko duzue zer nolako txontxongilo ederrak egin ditugun. Gero arte. Esan bezala, zuek materiala apuntatzen zenuten bitartean, gu hemen aritu gara jolastu eta jolastu gure gaurko barazki eta fruta guztiekin, eta ikusi, honezkeo lagun pila egin ditugu. Piña laguna, platanoa, azenarioa... Porrua baita ere. Piperra, izugarrizko barazki eta fruta kuadrilla osatu dugu dagoeneko. Bakizu ez pasatzen zaigun ordea? Nun antzestu behar dugula. Karo, txontxongiloak egin ditugu, baina txontxongiloak badakizue historia kontatzen dituztela. Haien izateko erara, ahotsa, mugimendua, hoi guztia definitzen diegunean, historia kontatzen dituztela. Da nun kontatu ez dakigu? Zer erabiliko dugu? Zerrekin osatu dezakegu antzerki txikitxo bat? Gauza garrantzitsu batekin, beti bezala, irudimenarekin. Irudimena erabilezkeo, seguro otutzen zaizkizuela alako antzerkitxoak egiteko modu pila. Ze bestela, lekurik ez dute antzesteko. Nik uste etxean dauzkagun elementu ezberdinekin sortu dezakegula, Antzerkitxo ezberdinak edo txoko ezberdinak. Bakizu ezer, nire irudimenak, hauxe esaten dit orain. Bi aulki, soka eta maindire zuri batekin, adibidez antzerkitxo bat osa dezakezuela. Aulki alde batean jarri, beste aulkia beste aldean jarri, soka tentxatu, eta alderik alde, maindire jarri ezkero, horratzetik, mugi ditzakezue gure piña, piper, porru lagunak. Edo bestela, sokarik ez baduzu ez ziur aulkiak badituzuela etxean, eta maindireren bat ere. Sokarik ez baduzue, erratzaren makila erabili dezakezue, aulkien gainean jarri, eta gero maindirea bota, Karmelek esan duen bezala. Claro, adibidez, hori beste soluzioa izan daiteke.
Guk gure irudimena erabili dugu eta etxean genuzkan elementu guztiak begiratu ondoren, dakizu zer topatu dugun, behar zuetariko baton batek badu halako bat etxean. Arropa, bai, kaletik etortzen garenean berokiak eta kentzen ditugunean, hementxe jartzen ditugu, bai? Arropa eskegiteko estruktura bat da eta irudimenari eragin diogunez, teatrinoa edo antzerkitxoa hemen ikusi dugu. Begira, maindire zuria jarri diogu egiturari modu honean, tatatxan! Antzerkitxoa osatu dugu. Ze ondo, baina dena daukagu, ez? Dena daukagu, gure txontxongilo lagunak atzean jarduteko, beraz, Proba egingo dugu. platanoa, piña, Ea zer moduz azenarioa... ateratzen diren. Eramango dut porru bat? Eramantzazu. Eta ikusiko dugu, ea zer moduz. Gure beste lagunak? Geratzen den, zuk esan, Carmela? Oso ondo. Guk esango diogu Joneri, ea? Ondo geratzen den eta lekuo proposa duen antzesteko. Porrutxo? Porrutxo? Ara gure porrutxoa. Tor zaitezuna porrutxo? Ikusten duzue, gure porruak gaurkoan badu bera antzerkitxoa. Ze mouz june, ondo horbean? Bai, oso Bai. ondo. Begira, ze modu errezean egin dugun gaurko antzerkitxoa. Bueno, zuek eragin irudimenari eta seguro otuko zaizkizuela beste modu asko antzerkitxoak osatzeko. Bitartean, pentsatzen duzuen bitartean, apunta ditzakezue guk erabili ditugun elementuak. Tira, agur esateko garaia oraingoan ere. Hementxe gabiltza gure piña lagun berriarekin historiak asmatzen. Gure txontxongilo ederronek gauza asko dauzka kontatzeke oraindik. Badakizu ezer? Guk egin dugu moduan, historian zehar artista askok lan egin dute barazki eta frutekin. Margoak egin dituzte, ilustrazioak, argazkiak, eskulturak denetarik. Taiek ere, erreparatu zioten, bai? Kolore eta forma bakoitzari, halako artelan ederrak egiteko. Hoiekin utzi behar zaituztegu, gu lanpetuta gabiltza, pinaren istorioak asmatzen. Tira, disfruta itzazue, eta hurrengoan, gogoratu, hementxe zuen zai izango garela. Agur! Agur!